Kaixo, egunon ikasleok. Gaur ikusiko ditugu funtzio arrazionalen integrazioa zatitzailean erro erreal anitza dutenean. Horrelako integral bat daukagunean, izendatzailean ikusten dezute, daukagula isa berriru ken 6 isa berbi gehi 12 isa ken 8, eta Rufiniren bitartez egiten badezute faktorizazioa, agertzen dira eskerren ikusten dezute, bi eta bi erroak. Beraz, bere faktorizazioa izango da isa ken bi ber iru. Hiru aldiz agertzen delako Rufiniren prozesuan erroa eskerraldean. Beraz daukagu, isa gehi bi zati isa ken bi dena berriru diferentzial isa. Beraz, erro erreal anitza daukagunean izendatzailean, jarri behar dugu polinomio hori, kasu honetan isa ken bi, baina berretzaile handiener arte. Hau da, jarri behar dugu isa ken bi ber bat, isa ken bi ber bi, eta bukatzeko maksimoa isa ken bi ber iru. Beraz, ber bat, ber bi eta ber iru. Irua jarri behar ditugu. Eta goian jarriko dugu A parametroa, B parametroa eta C parametroa. Beraz, hasierako integrala banatu dugu hiru integraletan. Orain, egin behar duguna da A, B eta C parametroak aurkitu, hau da jarriko dugu isa gehi bi, da berdin zer. Zenbat da isa ken bat berriru zati isa ken bi? Ba, isa ken bi ber bi. Bidera, ba, hemen jarriko dugu A, bider isa ken bi ber bi. Isa ken bi berriru zati isa ken bi ber bi, da isa ken bi. Bider B, ba, B, bider isa ken bi. Eta isa ken bi berriru zati isa ken bi berriru, da bat, bider C, gehi C. Beraz, orain egin behar duguna da, A, B eta C parametroak aurkitu. Orduan isari emango diogu balioa anulatzeko polinomioa. Ze balioa eman behar diogu isari anulatzeko polinomioa? Ba, bi balioa. Ematen badiogu isari bi balioa, ba hemen bi ken bi ber bi da 0, beraz A juten da, hemen jartzen badugu bi ken bi da 0 bider B da 0, anulatu egiten da B, eta geratzen zaigu C, gehi C. Beraz, hemen bi gehi bi da lau, beraz lau berdin C izango da. Lehenengo parametroa aurkituta. Isari emango digu beste balio bat. Zein da errexena ematea? Ba, kasu honetan emango digu men iru, emateko polinomioa bat. Beraz, iru ken bi da bat, ber bi da bat bidera da A. Hemen jartzen badegu iru ken bi da bat, bider B da B, gehi B. Eta gehi C, bai zen nola lehen aurkitu dugu dela lau, ba zen jarriko dugu gehi lau. Eta bestaldean, bat gehi, barkatu iru gehi bi, da bost. Beraz daukagu, bost berdin, A gehi B, gehi lau. Orain isari ematen badiogu bat, bar hemen da bat ken bi, da minus bat ber bi, da bat, beraz, A bider bat, A hemen. Bat minus bat ken bi, minus iru, bider B, emango luke, kasu horretan, minus B. Ematen badigu bat, hemen jarri badugu bat, isa berdin bat. Hemen bat ken bi,
da minus bat, bider B da minus B. Eta plus lau. Isari eman diezaiokezute beste balioak, baina hau jar dugu 3 eta 1 errasteko sistema. Bai? Beraz, bestaldean bat gehi bi da 3, hemen da orduan 3 berdin A ken B gehi lau. Beraz, daukagu bi ezezaguneko sistema dat eta bi ekuazio. Beraz, hemen kasualitatez B eta minus B batuz juten dira. Eta A gehi A da 2A. Bestaldean, ikusten dezute nola anulatu dugun asuntoa. Beraz, 2A berdin, kasu horretan, 0. Eta A da, batken bat 0. A da 0. Beraz, B, A baldin bada 0, B izango da bat kasu horretan. Bakarrik orain ordezkatu behar ditugu parametroak. A da 0, B da bat eta C da lau. Beraz, A esan dugu dela kasu horretan 0 juten da, B da bat, orduan hemen jarriko genuke bat, eta C da esan dugu lau. Beraz, 0-en ordez jarriko dugu lau. Beraz, bakarrik, hau da berehalako integrala, eta bat zati isaken bi berbiren integrala da, minus bat zati isaken bi. Bai? Hau da berez isaken bi ber minus bi, beraz u ber minus biren derivatua da, u ber minus bi gehi bat zati minus bi gehi bat. Horregatik da minus bat zati isaken bi. Eta kasu honetan, daukagu laua integraletik atera, eta daukagu u ber minus iruren derivatua da, u ber minus iru gehi bat, kasu honetan izango litzateke isaken bi ber minus bi, beraka jarrita isaken bi ber bi, eta minus iru gehi bat, hau da behian minus bi. Beraz, daukagu hemen lau zati bi, minus bi zati isaken bi, dena berbi gehi konstantea. Bale? Hau da, funtzio arrazionalen integrazioa zatitzailean erreal anitza dutenean, horri buruz jakin behar dezutena.